Bueno, ikusi dut, izugarrizko kartela egin dezute, emozionatuta da nahi naiz. Baina ondoan ja ez dut aurkezpenik behar, zer esan diazue naizela ni? Korrikalaria, beraz, arbolaria eta artista eta kirolaria. Eta ze kirola egiten den? Hemen batzuk badakite, orduan, laugarren mailako utziko diogu. Futbola? Korrika. Korrika nun? Mendia. Eta gero beste zerbait ere aipatu dezute? Atletismoa. Atletismoa noiz egiten nuen? Txikita. Orain dela urte asko. Zuen adinekin, aurduan hasten izan. Eta zer gehiago? Kaiakak. Eta hori kaiak bakarrik? Edo nola zan, zer egiten duena? Ultra. Eta raidak esan dugu, zirela taldean egiten ziren kirolak, espezialidade desberdinekin. Eta nagusiena zein zen? Raidetan azaltzen zen nagusiena. Nero oso esan dezakegu. Orientazioa, bakizu ez zer orientazioa? Maparekin juten zara, zuk ibilbidea zakizu, eta juten zara puntuz puntu gauza batzuk, gure altxorra batzuk eukitzen. Eta altxor guztiak aurkitu behar dituzu, helmugara iristeko. Eta hori egin zen ezaken bizikletan, korrikan, tirauan, eta hori egiten zen taldetan. Baina gara orain, azkenen urtetan zertan espezializatu nahi? Mendiko lasterketetan. Moztak edo luzeak? Luzeak, baina nola luzeak? Bi ordukakoak? Azkena, bakizu ez zenbat ordu egon nintzen? Hogeita malau. Bakizu ez zenbat dinen hogeita malau ordu? Egun bat eta man ordu. Egun bat eta man ordu, zenbat gau pasa dituen? Badekizu zergatik? Atera egin nintzalako gauez. Orduak bi gau egin behar izan dituen oso. Zaizaira, lo egin gabe. Bueno, orduan, mendiko lasterketetan. Eta nire aurkezpena hori da. Hasi nintzen atletismoan txikitan, ni badakizuen nongoa naizen. Formazioa jaso duzuen. Nongoa naizen, nun jaio nintzenik. Hemendik oso gertu. Donostian, eta orain nun bizi naiz? Nafarroan. Eta zergatik uste zute junaizela Nafarroan gara? Esan denik, zergatik junaizela Nafarroanik? Lanera, eta zertan egiten dena? Gimnasioko irakaslea. Gorputz ezikitako irakaslea, nahi? Eta orduan, informazio guztia dakazute. Mendiko lasterketak egiten ditut orain, Nafarroan bizi naiz, Donostiarra, lehen atletismoa, bizitza osoa kirola egiten. Zuei, gustatzen zaizue kirola? Imaginatzen dezute hogeita mala ordu horrein dikal gaztea zarete, hori ez ezta. Horrein zigarezute kirolarekin? Ikasi, ongi pasa, oso ondo. Eta hori nire aurkezpena? Zer bai gehiago jakin nahi duzue? Edo jaku nahiteke? Eta... Galdera batzuk dituzte, ez? Nora egiten dute laugarren mailakoa galdera bat eta gero hirugarren mailakoa galdera. Bale, horrela txandakan. Bale? Azten zatezuek, handiagoa zeatela, zein hasiko. Badituzue ordenean eta guzti. Lan hona egin dezute batzuek hona etorri baino lehen. Ales. Gero dutatuko diazu zer ikusi ez zuten interesgarria. Zein da, gero guztuko dutela? Bakizu zer erantzun bat duzu, egunero erabiltzen dudana. Zer nola beti nagoena, orduan nire etxen inguruan badago mendipila bat, Quintorrean, entzun dezuten ez da Quintorrean, Nafarroan, badago zonalde bat, pagadi handi bat, oso polita, imaginatu dazkenean ze polita egon daiteke pagadia. Ostoak urreak, batzutan oreinak ere pasatzen direla. Hori da gustatzen zidara. Egia da beste leku asko ikusitu dela oso polita. Eta reunion, azkenengo garrera egin nuen Afrikan dagoen isla batean. Isla reunion deitzen da, reunion ugartea. Eta hori ere oso ikusgarria zen.
oso baso izugarriak eta oiana, bueno, nire daritzen. Desberdina, oso desberdina. Hora zinta, ez nik ingo dugu lehenengo galdera. Apirilaren emeretzian. Apirilaren emeretzian. Baina ez dizut esango zenbat urte beteko ditudan, Hogeita hamar. Nahiko nukenik. Berrogeita bat, beteko ditu. Zuek informazio asko bilatu dezute. Berrogeita bat, bai, egia da. Berrogeita bat beteko ditut apirilean. Gutxi, oraindik abesko faltatzen, ezta? Bueno, orduan, oraindik gora dago. A ber, bigarren galdera hori, laugarren mailatona. Normalean entrenatzen duzu eta zenbat kilometro egiten dituzu gutxi gora dira? Egunero? Begira, entrenamendutan, zuek zer kirola egiten dituzue? Futbola. Eta futbolean edo rugbian egiten dituzue gauza beti berdinak? Joan dezarete aldatzen, ezta? Banik ere aldatzen dut. Batzutan egiten dut bakarrik korrika, beste batzutan egiten dut korrika eta gimnasio pixka bat, beste batzutan egiten ditut korrika baina azkarago eta gero atxenenak hartzen ditut. Orduan, egunaren arabera, entrenatzen dut leku batean edo bestean. Batzutan, juten naiz, Iruñan dagoen atletismoko pista batera. Gontzareten ez behitu atletismoko pista batean? Orduan, tarteka egiten ditut bueltak inguruan azkarago juteko. Eta gero beste batzutan juten naiz mendira, eta igual egiten ditut 15 kilometro, edo beste egun batean 30. Orduan, segur, egunero ez gauza berdinak egiten. Gure zein da, Erne, ja egin bali dute galdera, edo erantzun bali badu galdera, ez galdetu berriro berdinak. Egunean zenbat aldiz egiten duzu kirola? Ni zertan egiten denan? Zer nahiz ni? Gorputzez ikatako irakaslea. Zuen jolasten duzute gorputzez ikatako irakasleakin? Edo ez dut jolasten bera? Batzuetan, bani berdin, batzuetan. Generalan ez dut jolasten beraiekin zena, orain nago aur haundiekin. Baina gero entrenatzen, iaia egunero entrenatzen dut, baina bakarrik behin. Gero lan egin behar da. Nik lan egin behar dut. Orduan, behin bakarrik egiten dut egunean. Ara, laugarren maila. Zenbat lasterketan parte hartzen duzu eta horietatik zein da zuretzat espezialena? Aurten. Ustez egin ditu dela 10 bat edo, 10 inguru. Eta niretzat espezialena izan zen Alpetan. Alpeak badakizuen dut dauden? Europa erdikaldean nola dago mendikatel haundi bat? Horiek dira Alpeak. Eta Alpetan badago Mont Blanc. Mendia ezagutzen duzute Mont Blanc? Seguro ez aletela egon, baina entzunez ezagutzen duzuen non dagoen? Bueno, Mont Blancaren inguruan egiten da itzuli bat. Direla 176 kilometro. Asko. Orduan, niretzat lehenengo aldia zen 176 kilometro egiten dituela, 178 inguru, eta hori izan zen ere lasterketarik gogokoena aurten. Egon nintzen 26 ordu. Nekatzen zarete ja, ez? 26 ordu... Urta zer aldiz nekatzen nahi di. Eta oso leku polita da, zebaz, juten zara, Mont Blancek baditu glaziarrak eta aurpegi desberdina ditu ikusten duzun tokiaren arabera. Pasatzen zara Frantziatik, Italiatik eta Suizatik. Eta alduan, Mont Blancari buelta ematen diozu eta aldi leku desberdinetatik juten zara ikusten. Eta oso berezia da, oso leku polita da. Haber, zein tokatzen zaioren? Nahikari. Zergatik bat zara beste txali batera? Aurten? Begira, lehen urtean korritu talde batekin, baina aurten beste talde batek eskaini zidan aukera bidai gehiago egiteko. Eta orduan aprobetxatu nuen aukera hori, ze beste taldearekin ezin nuena, eta horregatik aldatu. Eta aukera izan dut, Isla Reunionen korrika egiteko, Mont Blancera joateko, eta gainera taldekide gehiago nintuen. Taldekideak eta lagunak garrantzitsua dira kirolean? Bizitzan?
Ere bai. Orduan, niretzat hori ere babesa zen. Ez da bakarrik nik egiten dudana. Nik egiten dut, igual zuek ikusten dezutena, baina nire ondoan zeintzut egon daitezke nire ondoan. A ber, venga. Zure lagunak edo. Nire lagunak, baina nire lagunak, nire familia, zer jende gehiago beharko dut nik? Zurekin egiten duten azkidora. Nerekin taldekideak, nerekin taldea, horrela motibatzen gara, elkarri motibatzen diogu. Zein gehiago, hitza entzutetek nik? Entrenatzaia garrantzitsua da? Zertarako? Ikasteko, berak markatzen dizten egin behar dudan, eta orduan oso talde lan aputen handia da, entrenatzaia eta bion artekoa. Jende gehiago. Badakizue karrera hauetan, 26 ordu esan dizuet, ezta? Dana jarraian da? Edo gongo dira puntu desberdinak. Abintuak edo ano postuak. Eta hor, aurkitzen duzu, antolatzaiek jartzen duten edaria, janaria, baina gero baita ere, joan daitezke zure lagunak, zuri gustatzen zaizkizun gauzak eramatea. Orduan beraik animatzen zaituzte, ematen dizute, zeitzen dizute, batzutan zuk zapatikak ezin dizuzun gendu eta beraiek entzen dizuzute. Orduan oso garrantzitsua, talde lan handia dago beratzean. Eta ez da, zuen bakarrik uxue fraile zagutu. Baina nik euki dituen nire lagunak, nire entrenatzailea, eta horien laguntzarekin lortu nuen lortutakoa. Eta barkatu zergatik ezin zintzuzu zapatilak liderra egin da zaudelako? Bai, edo batzutan oz iristen zara, eta orduan edo nahi duzu dana egitea zuri, eta egia da batzutan nahi dugula dana gure eskutara egotea. Zu igual zaude beste zerbaitetan pentsatzen, gero zer datorkizu, eta horrela. Zeinen txanda da? Lagoen tailak ikusten diozu taldeari. Ba hori, orain esan dudana. Azkenean, badagoela jendea motibatu egiten zaituna, zure helburu berdinekin, eta laguntzen zaituztena. Ez? Zer da, hobeto zu bakarrik edo taldekidearekin? Zuen nahiago ez zute bakarrik egon? Edo laguntzari gabe egon, edo nahiago ez zute zuek lagundu eta beraik laguntzea zuei? Claro, ez, hobe da, zuek laguntzen balin bai ez eta beraiek zuei, hobe da ez da? A ber, zer gauza gehiago nahi dituzuen jakin. Paperra ikusten ditut eta orain. Zein da guria gure, ez dakiz laugarrena zein da? Nola egin zenuen talde batean sartzeko. Ba, begira. Nik ditut lagunak eta orduan beraiek taldeak, nire lagunak enteratu ziren talde horiek ari zirela pertsona baten bila. Konpetitzeko beraiekin. Orduan deitu egin zioten nire lagunari, niri gero galdetu zidaten, eta elkar adostu genuen, eta orduan, hauten korrika egin dugu elkarrekin. Eta orduan beraiek arropa pixka bat eman didate, lagundu diate bidaiak eta ordaintzen, eta horrela, bani pozik eta beraiek ere pozik. Zer korritu egin behar dut, nire taldearen arroparekin. Badakiz bezerrak eta hori ez, arropan zer jartzen du? Taldearen Izena. Eta horrela egiten dute Propaganda. Claro. Baina hori ez da bera bakarrik, kirolari asko eta asko futbolistak ere propaganda eramaten dute kamisetan. Laugarren maila. Nola zentzen Bueno, hasieran oso aurturik, imaginatzen zara ez da. Nahi duzu, azkeneko eta oso gogorrak dira, nahi duzutena prestatu, altzara pentsatzen zer jango duzun, zer edango duzun, zalantzak jartzen duzun, onden jonatu duzun edo ez. Eta orduan nahi duzu atera eta urduri zaude. Eta gero bukatzerakoa, pozik, zergatik, ez? Lortu duzu nahi zenuena, bukatzea lasterketa, saiatu zara disfrutatzen, baina batzutan sufritzen ere. Imaginatu 26 ordutan disfrutatzen egin daitezke danak? Beti egongo zara pixka bat goian eta pixka bat behan. Eta berriro pixka bat goian eta pixka bat behan. Orduan,
noiz iritsiko zara metara? Behan zaudenean, azten zarenean goratzen. Orduan zaude indartzu jartzen, eta duan elmugarri iristeko. Eta elmugarri iristea nola gongo ginen denak. Pozik, zure lagunako esarkatzeko gogokin. Ez? Bekatuta bai, baina netea kasu egiten ez dara garetzen asko. Ez da nabaritzen, ez? Zuek nekatuta zaudetenean, baina pozik zaudetenean gogoratzen zaudeten nekatuta zaudetela? Ez zarete gogoratzen. Hain pozik zaudeten? Segurazki lortuko du satisfazio handia, ez? Egiten dugunean, nola esaten ginatxo, esfortzu handi bat egiten dugunean eta lortzen dugunean iristea, berdin dio lehenengoa bigarrena edo laugarrena, iristea lortzen balin badezu, zure buruarekin lortu balin badezu erronkoari, sentituko ezea, pentsatzen dez, zenik ez dut laborekin dizegi, baina satisfazio handia. Baina edozein gauza linda ere. Hori da, guk egunerokoan egiten ditugu. Hau kosta egiten zait, baina saiatzen ez, eta lortzen dez. Zuek zenbat erronka bizitzen dituzu egunero? Edo gutxienez bat egunean bai ez da? Eta, ez da dut Marenek esaten duen bezala satisfazioa batzuetan? Batzuetan? Ni lortzen betenean, lortzen bali mehezu? Zego bat zara triste edo pozik? Pozik. Satisfazioarekin. Esfortzuarekin lortutako gauzak ematen dute satisfazioa handia. Esfortzuri gabe lortutakoa, zein beste. Bueno, zein txanda da. Carlota, venga. Zenbat trofeo dituzu? Begira, lasterketa askotan dira horren beste trofeo ematen. Igual ematen dira beste mota batzutako gauzak edo. Eta ez dakit egia esan ditut zenbatu. Ez zenbatu. Lorea batzutan ere bai. Txapela ere bai, ikusi dugu. Txapela ere bai badut, baina ez da horren, nik ez ditut asko lasterketa asko irabazten Euskal Herrian, eta orduan bakizue txapelean bakarrik hemen ematen direla. Ez? Uten baldin mazara, ez dakit, Bartzelonara txapelak ez dituzte ematen. Ez? Telebizari horret batzuari batziokela botella bat eta... Bai, txampaina, edo agian leku horretarako tipikoak diren gauzak, gaztak eta bat. Orduan, horiek gauza politak diat, ez da? Trofeo bat, baina trofeoari hautsak kendu bat zaio, eta... Ez? Hobeto erabila ditugun gauzak, ez da? Edo joan ditzazkegun gauzak. Ez? Laugarren maila. Nola sentitzen zira ona zarela esaten dizutenean? Batzutan lotxatzen naiz. Holakoak dira gauzak esaten zu, baina ona, klaro, niretzat, onak igual beste batzuk dira ere, ez? Eta ez dut esan nahi lehenengoak direnak onenak. Ze nik ikusi jende asko, nik igual 26 ordu egon nintzen Mont Blanc. Baina hori ikusi nituen batzuk iristen 35 ordu egin da. Eta iristen ziren horren beste satisfakzio handiarekin esaten, jo, ez ze ona. Ez? Hain pozik, beraiek esfortzu egin dute? Bai. Entrenatu behar izan dute hori egiteko? Bai. Sakrifikatu behar izan dira? Bai. Orduan esan jo, bakira, ze ona, ez? Orduan gero nik batzutan lotxatu iten nahi. Ez, igual ez dugu horren beste gozatzen, besteek baino. Orduan, lotxatu iten nahi. Baina begira, orain beste lagintzaren ere gongo. Amigan. Zuek ezagutu da. Zein da, orain gure Zuek lotxatzen zarete? Bai. Hola, gauza hauen gatik ez da lotxatu behar, ez da. Deno lotxatzen gara zerbaiten gatik, ez esan ez, ez? Deno daukagu zerbait lotxa ematen diguna. Baina lotxabarre bat naiz eta ala ere lotxatu egiten nahi? Lotxatu behar gara beste gauza maltu batzuen gatik, eta ez honen gatik. Bueno, zein txanda da orain. A ber, gauza gehiago? Begira, zenbat urte ditut? Orain ditut. Berrogei urte. Eta noiz beteko ditut? Zenbat, asko dira edo gutxi?
Abez esakete zuen, Felizitani hemen gaudela, Gutxi. Feliz un montón. Yo quiero 60 y Alessandro quiere 61. Baina gutxi. Bueno, zenen txanda da? Bueno, A ver, nola txanda da. a ver, Aitor. Zer dieta iruditzen zaizu egokia kirola egiteko? Bueno, a ver, zuek ze uste dezute, jan behar direla denbora guztian makarroia zer da garrantzitsuena? Ondo jatea, eta ondo jateko zer jan behar da? Entxalada eta verdura berdina. Asko edan behar da. Zer gehiago? Verdurarekin eko da? Zer gehiago? Denetik pixka bat. Batzuk aragia jaten dute, nik jaten dute. Baina beste batzuk ez dute jaten. Hori txarra da ez? Norberak erabakitzen du. Baina zer da garrantzitsuna? Eta osasuntxu jan ez da? Txerrikeriak ere bai? Baina kutxitan ez da? Nik esan dut beste gauza bat. Triste gaudenean ere jan berri dugu. Ez? Pixka bat gozatzeko hori, ez? Tristura hori, ez? Ez dituzu jaten tristuraren ez daudetenean goxo, ez? Zeimako izketan, izketan badima dago bera, bera bakarrik entzun nahi dut. Orduan, elikadura hona iruditzen zaizu denetari jan pixka bat? Bai, hori, nik uste hori dela garrantzitsuna denetari jan. Zerealak, fruta, verdurak, proteinak, berdin zait, animalienak, edo batzuk bakizu orain oso modan dago, orain vegetala jatea. Hori da norberaren aukera. Baina denetari jan behar da. Oso garrantzitsua, ondo entrenatzeko. Eta bizitzeko ere bai, ez bakarrik entrenatzeko. Osasuntxu egoteko. Zue denetari jaten dezute? Denetatik jaten dezute, Seguru nago batzuk ez zutela denetarik jaten. Batzuk abai ez jaten, batzuk berdura zuten jaten. Bueno. A ver, beste galdera bat hirugarren mailatuna. Nori tokatzen zaio? Zergatik hasi zinen kirola egiten? Jo, baina ez dut horreizu, zergatik. Pentsatzen dut azkenean gurasoek eraman dinduten kirola egitera. Ez? Gustatzen zitzaidan, baina azkenean beraiek ere... Zuei, nork apuntatzen zaituztete? Bai, baina batzutan esakizu ere zertan dijoan, orduan pixka bat denetarik. Nire familia korrika egiten zuen, nire izeba korritzen zuen, nire ama korrika egiten zuen, eta orduan bazkenean nire hasi nintzen. Eta, klaro, bai, gustatzen zitzaidan. Denaren, badakizu zer gertatzen da? Ni zenbat urte ditut? 40. Eta zuen? Zenbat kilo dituzue aukeratuko? Horrein duzue, futbola, saskibaloia, rugbia, judo, eskupoker, atletismo, eskupilota, baina galdetu edo... Ni txikian zenean ez dela, bera bat zerragoa, jendeak etzun kirola egiten eskolatik kanpo. Ni nintzen rarita bat kirola egiten olako. Baina normalan jendeak etzun kirolik egiten. Eta guk oso aukera gutxi genuen. Ni pixka gazteago naizela, oso aukera gutxi genuen. Zegoen aukera saskibaloia, futbola, atletismoa eta agian baten batek egiteko aukera zuen.
Baina oso aukera gutxi zeuden. Orduan, niri kirola gustatzen zitzaidan, ze familian kirola egin gabe tiranik, eta orduan zertan hasiko nintza, korrika. Futbola egin urte bat, eskibaloia egin beste urte bat, baina berez niri gustatzen zitzaidan azan korrika egitea. Horregatik hasi ditan. Venga, laugarren maila. Noizbait gelditu zara froga bat bukatu ezinik, alaba bat nola sentitu zara, eta froga garrantzitsu bat ondo bukatu ondoren. Berrira, ni hain naiz du gogorra, ez naizela inoiz gelditu. Eta pasatu ditut gauza txarrak eta gaizki eta sufritzen, baina hain naiz buru gogorra, probetan ez naizela gelditu. Buelta ematen duzu, horrelako proba baten duzten duen, zer esan dugu lehen, batzutan gaudela goian eta beste batzutan? Behan, eta gero? Berriro goian. Eta gero berriro? Iaia da eskola bezala. Batzutan zaude oso eta gero bestatzua etxeko lanik ez, eta beste batzutan berriro gor. Orduan, zer saiatu inbar gara? Beti? Goian edo beti maga pixkanaka mantentzen? Hori da zuen helburua eskolan, Ai? Orduan, nik ez ezin izan ditu. Azkenengo lasterketan oso gaizki pasatu nuen, eta esaten dudela, nire du gelditu legal baten, eta nire du gelditu. Baina nire barnean zertzegon, baten bat hor bat zegon. Bukatu behar dezu. Eta esaten zian, bukatu behar dezu, oso garrantzitsua da finisherra izatea, finisherra bakizu ezerrak, eta bukatzen zuenean proba bat, finisher. Finish? Zer da finish? Bukatu. Hori, orduan bukatzen duena da finisher. Orduan esaten zian, lortu ibarrezu, eta orduan azkenean burua jantzidan eta bukatu dituen. Baina oso momentu txarra pasatu dituen. Bizitzan ere momentu txarra pasatu dira, ezta? Eta zer egin behar dugu, jarraitu borrokatzen? Beti. Bale? Beti. Probetan ere bai. Eta batzutan egun hori iritsiko da. Baina horrein dira ez dakit. Ez dituzte, txiko zeiz. Ez dakit zuiniz. Zein txanda da hori? Neria. Venga. Zamat urtekin hasi zinen atletismo. Igual ukiko ditun bederatzi, orain zuen adina, no ez? Esan dugu batzuk dituzela bederatzi? Batzuk sorti. Nik uste eta hasi nintzala bederatzi urte dituela. Horrein dela urte asko, iai hogeita hamaika urte. Asko da, Egunen baten egin barko dugu esto? Ez? Bai. Egunen baten, horretik gara ez dut egin, baina egunen baten iritsiko da ere estop egiteko eguna. Zer galdera gehiago? Nola lortzen duzu eta adostasunean? Begira, gure kirola nahiko bakarkakoa da, eta orduan bakoitza egiten du bere lasterketa. Eta gero, tartean, hitz egiten dugu zekarrenak interesatzen zaizkigu. Eta orduan, batzutan egin behar dezuzuk nahi duzuna, eta beste batzutan igual taldeari interesatzen zaio karrera bat egitea, eta orduan, adostasunera iristen gara. Nola iristen gara adostasunera gu ere beti? Zein behar da? Hitz egiten. Orduan, iristen gara adostasunera azkenean. Ez? Interesak berdina dira, denak nahi dugu ondo egin? Taldeak nahi dugu ondo egitea? Eta ni? Orduan azkenean oso horrexe izaten da adostasunera iristea, ez da? Denak ados baldin gaude? Orduan bai. Hori gelan ere... Batzutan, egin beharko dituzu gauzak, igual zuk ezen ditun egingo, baina helburua zein da? Ondo pasatzea. Eta ongi egotea, ez da? Orduan azkenean, igual... Helburua da ongi egitea. Zuk handuzun, hoberena. Horrekin, nahikoa da. Eta ondo pasatzea. Ondo pasako dizu. Egiten badizu hori? Zuek zaudete geota, azkenean norbait bukatuko duzu ere magalaren gainean eserita. Ikatatzerago, zein txanda da orain? Igual hori nahi dut eman. Igual bai? Nun? Erantzun du. Bai. Baina, bueno. Gogoratzen zara, nola esan dizudan batzutan atletismoko pistara juten naizela. Beste batzutan gimnasiora, baina generalean mentian. Baina, klaro, hitz egiten dizkizun mendiei buruz eta zuk ez dituzu nire etxe inguruko mendiez ezagutzen. Badakiz ez zindan oso leku polita hemen? Joan zareten noiz baik Donostitikan, Pasairak, kostatik? Joan zarete? Ez bali bazarete jun, esan gurasoien amateko. Oso leku polita da. Zeo zaude mendian, itxasa ikusten duzu aldi berean.
Ezagutzen dezutenak, zer kontatzen ez dute hori. Nortzuk ezagutzen dute hori? Ai, male. Eskalera morrondo bago dela igotzeko. Gustatu zaitzuen, gaina itxaso ikusten duzu, arrexiak eta bat, zoragarria da, leku oso polita da. Orduan, Donosti nagoenean gurasoen etxean, ere hortikan polita asko gustatzen. Lasaitzen dau. Eta gogorra da, San Pedrotik astentzeranean horrela egotzen. Ni beti astu nahiz Donostitikan. Errexea egiten duzu. Notek astentzera distantzia gora, gogor dituzula janka. Oso polita da zonaldea. Zeinen txanda da? Laugarren maila txanda zein? Zer sentitzen duzu parekiatzen? Zer sentitzen dudan? Eske segun. Batzutan, bakizue, 26 ordutan, 10 ordutan, gauza asko pasatzen aldi da burrutikan. Orduan, oso zaila da denbora guztian pentsatzen egotea publiko egitea. Orduan askotan, beste norabitea. Zer sentitzen dudan? Batzutan entrenatzen dudanean, pakea, lasaitasuna, nekea seguro. Baina nekea ez zazu pentsatu nahi. Sentitzen duzu, baina ez zazu pentsatu nahi. Zergatik ez du pentsatu nahi nerea? Bestela gehiago nekatzen zara. Oso ondo, bestela gehiago nekatzen zara. Hobe da ez pentsatzea horretan. Hirugarren, zein da orain? 10. Zergatik joan zara Nafarroa bizitzera? Lehen, nork asmatzen duen, lehen aipatu dut. Lan aurkitu nunan, eta duanan gelditzen nintzen bizitzen. Eta Nafarroa ere oso polita da, esagutzen dute Nafarroa? Baina Nafarroa oso desberdina da, batzutan oso lehorra eta beste batzutan oso berdea. Ez? Eta duan nago hori txiki batean, eta eskola oso txikia da, hau baina asko zere txikiagoa joan, benbe da dituzueko liburutegia, ze polizia hundia... Hemen oso ondo zaudete ez da? Eskola gustatzen zaizue? Horase? Oso eskola polita duzue. Agira beste batzuk Eskolara etortzea, Eskola. Eskola, bai. Patioa, gimnasioa, Eta gainera, pentsatzen bali behizute, eskolara etortzea zenzuela gustatzen zer gertatzen da, ni bezala, nekean pentsatzen bali badu zer gertatzen da. Eta zuen pentsatzen bali behizute, ez dezutela etorri nahi zer gertatzen da, nola pasako da? Triste edo alai? Triste. Ordu zer pentsatu behar dugu? Etorri nahi dugula. Edo behintzat etorri behar dugula eta jazta, ez dugu pentsatu. Eta pentsatu gabestu. Hirugarren, zein da? Begira, guazen ginean rai taldetan, horatzen zareten ezkartzen rai da, taldetan, lauko taldetan, hor bai dagoela elkar lan handia. Ze batek ez bali da dugu egiten, besteek hirua jarraitu ezakete? Orduan elkarri lagundu aldiote, beti motxila bat eraman behar genuen, batzutan eramaten dezu bestearen motxila, beste batzutan jartzen diozu goma bat laguntzeko. Hor bai dago talde lan handia. Eta baina guazen ginean, lau lagun ginean, gustatzen zitzaigun kirol hori, eta duan hasi ginean elkarrekin konpetitzen. Eta gero pixkanaka zer lortzen da, entrenatzen bali maezu eta giro ona baldin badago eta elkar ondo ulertzen badezute. Pixkanaka, talde handiagoa edo talde indartsuagoa lortzen dezula, ezta? Hobeagoa. Eta duan horrela lortu dut. Baina hasieran zer ginen? Txarrak. Eta baina zer ginen gure artean? Laguna. Eta ilusioarekin eta lanarekin lortzen alda nahi dugun tokiren iristea. Eta zetako batez hartuta ipurdia lurrean jartzen badut ezaten badu ez dut egingo zer gertatzen da? Gure taldeetan nik ikusi dut hori, Batek ez du da zer egin nahi, edo dagoela horrela. Zer gertatzen da norreteko ipurdia lurrean jartzen ez badu zer egin nahi? Gero
Taldea sartu dira lasterketa batean eta batek esaten dut ez dut egingo, ez dut nahi, ez dut gehiago nahi. Nekatuta nago. Edo beste aldera juten da. Edo beste loa baita gure du. Zuk uste dezu horrela funtzionatu aldera? Baina aurrera? Zer nahi dute zure lagunek zu horrela jartzen bali bazara? Aserretu, baina ez keza bakarrik aserretu. Zer gertatzen zaie beraiei? Zuk ez bali maizu jarraitzen. Beraiek ere ezin dutela jarraitu. Alez. Orduan, helburua nora junda? Pikutara. Eta ezin da jarraitu. Orduan, garrantzitsua da denak motivatu egotea eta denak borrokatzea. Eta ezin baldin badu zara genezakete beste lagundu. Gure kasuan nola? Animatzen, zer gehiago esaten egiten. Gauz politak esaten. Eta postatzen zaionia laguntzen. Nik esan dut lehen guk goma bat, adibidez, bizikletan jartzen genuen goma bat eserlekuaren azpian, eta nik ez ziruenean, edo beste batek ezin zuenean, hartzen genuen goma eta engantzatzen genuen gure bizikletan. Eta orduan, pixkanaka juten zen guri tiratzen. Eta horrela, nekatuta dagoenari laguntzen lortzen diogu. Eta? Lortzen dugu laguntzea. Ez? Nekatua jarraituko du edo pixka bat atxeden hartuko du bestearen laguntzarekin. Eta horrela jarraitu izango dugu denak? Baina, klaro, zuek, imaginatzen zaituzte talde bat lan batean eta bat horrela. Ez zen egin gabe. Zerbait egin daiteke horrela? Ez. Lortuko dugu gure helburua? Ez. Hori norbaitek egiten du? Norbait ez du galdetu izanik, Hori da. Hori ez da oso ona, baina saiatuko zareto betzen, ez da? Ez da lan, saiatuko gara hobetzen. Eta laguntzen. Eta, klaro, hori ere aztu zaite, oso garrantzitsua da bestearen laguntza, Oso garrantzitsua, funtsezkoa. Jubia hoiane, entzuten ari zate? Zuek ez diozue jarriko goma, baina lagundu aldiozue. Ez da, animatzen, motibatzen, ilusioa pizten. Bai, oso garrantzitsua. Abezinen txanda da orain. Nola lortu duzu hain urrutura eriztea? Hain, urrutira? Lan askoki. Zenbat urte daramazkin lan egiten? 30. Orduan, zer behar dautan? Pazientzia, lana, konstantzia... Eskolan bezala, dena, ez dago miraririk hemen. Mirariak existitzen dira? Lanik gabe lortu dira gozak? Ilusio hori gabe? Orduan, hori, lana, motibatuta, ilusioarekin... Horrela, lortzen dira gauzak. Eta beti jarri behar dira objektibo realistak, Zuek jartzen bali dugu ni izango naizela Ronaldo, lortuko dut Ronaldo izatea? Ez. Lortuko dut abeslari oso on bat izatea? Ez, izan behar dira gauzak errealistak. Gure gertukoak guk lortu ditzazkegunak. Ez? Zinen txanda da, bai? Badakagun galdera gehiago? Zuenak, venga. Bukate ez? Galdetu. Edo igual bururatu zaizu ez zerbait gehiago. Dugu atletismoa egiten azizitza. Zergatik erabaki zenuen atletismoa eta ez beste kirol bat? Begira, niri gero kirol desberdinak gustatu zaizkit, baina, klaro, aukera hundirik ez zeukan. Eta duan, gero azkin nintzen bizikletan ibiltzen, eskalada ere noizbait probatu dut, tiraguak ere noizbait probatu dut, baina, nire horrik egitea, txikitatik egin nuen hori, eta duan azkenean hori da igual ilusio ematen dira. Lehen, zer esan dugu, lehen garai batean duk ez den eulazuek dituzuen horren beste aukera, Ezta? Ze zoriontsu egon zaitezketen horrekin.
Ze gauza asko aldatzen dira. Eta zuek egon beharko zineten zoriontsu zenbat aukera dituzuen jakinda. Eta bukatu dira, ez zakazute galdera gehiago hori? Inoak ez du jakin nahi zer eraman behar dugu motxilan? Zer eraman behar dugu motxilan? A ber, ziokin nahi dugu galdera. Gero motxilarena, zenik bai jakin nahi dutela. Korrika egin ezaparte hori esan gustatu zaizu. Kirolari buruzkoak edo bestela ere? Kirola. Bueno, niri ere bertsolaritza gustatzen zait, batzutan sukaldatzera gustatzen zait asko. Goxoa, Baina gero azkenean asko denbora asko pasatzen den kirola egiten eta ez diet gauza hauei garrantzi ematen kirolaren inguruan dago nire bizitza. Gustatzen zait eskiatzea, begirak joatea, parrandak egitea asko. Bueno, baina oso gutxi. Eta motxilan zara frigorizikoa eramango du, sukaldea, zakabile bat, minatzen balin badu. Fijatu zer nola korrika egin behar dugun materialarekin, badakizu zergatik. Ze batzutan, mendian baldin bagaude nolakoa da erruraldia mendian? Beti txarra? Batzutan txar, baina batzutan dago izugarretxo guztia. Baina zer notatzen da igotzen hasten baldin bazara? Temperatura berdina da? Eta zer jarri beharko dugu? Berokia. Orduan, motxilan beti behartzen gaituzte berokia eramatera. Kau, saiatzen gara, zer eramango zenuten zuen motxilan? Pixu handia dauen berokia edo pixu... Gutxi, baina ona edo txarra? Baina ona. Oso garrantzitsua da. Eta gero ze, 24 ordutan zer nahiago behar duzu? Ura. Eta janaria. Linterna, oso ondo, ze, klaro, 24 ordutan gaua pasatu behar da, ez da? Frontala eramaten dugu. Batzutan, ikusi dituzko argazkiak frontala. Buruan jartzen dara eta hemen ardia dara basuna. Eta orientazioa egin behar badute? Mapa, eta? Brújula. Eta esan dezute urra, baina badago beste gauza da garrantzitsua. Janaria. Zer behar da? Kirola egiteko denbora luzez? Jan eta edan. Eta orain gero bakoitzak ikusiko du zer eramaten duen. Batzutan gogoa dakazu fruta jateko, beste batzutan gozoa jateko, beste batzutan kaltzatua jateko. Hori gara norbera bere maniak ditu. Baina jan behar da, kirola egiten baldin badugu. Bestela nondik lortuko dugu energia? Nondik. Zuek jaten dezute? Dortzen zaretea gozaltzen ikastolara? Ui, oso da baten bat ez duela gozaltzen. Oso ondo. Behar dugu energia denetarako, Horregatik motxilakuk ere janaria eta ura eramaten dugu. Zerbait gehiago ere zuten? Hombre, nik emango dion paper bateo zerbait firmatzeko.